Bela Ribero bai, esan? Bai, bukatu dira hauteskundeak, behingoz, mesedez. Urrik izan lana galtzeari, bida, edornor nahiko luke zu bezalako langile fina ondoan. Maitasunean segi orain arte bezala plazerrak ez daukan mugarik zuga. Aizu, bideiatzen nahi ideia hona da, aspaldi nahi txera izan arantzazun, apaitzekin. Bela Ribero bai esan? Joe, topera gabiltza, aur. Ziortza! Venga. Zuza, ziortza. Ziortza egin nahi? Nahi, zuzea. Bela Ribero bai esan? Bueno. Gaietarik nahi? Ez, eskerrik asko. Ui, ni horri izan dana, ho? Bai? Bai. Nunda ba? Espejon, Araban. Kuadrillakoekin joan ginen asteburu pasa. Bueno. Ta, ondo? Bai, ondo. Bueno, egila esanen naiz gehiegi gogoratzen. Ara! Ia. Bai? Bueno, ta, ze plan geho? Bueno, hemendik etxea, eta etxetik oiea. Ara. Eskerrak norbaitek deitu duen, tuntunak ematen genuen hemen isilik esperoan. Bai, baina ez izan itxaropen handirik, telefono konpainaren baten deia izan daiteketa. Etorri gure konpainera eta eskaintza hau oparituko dizugu, 10 mega eta Arabar Errioxako ardo kaja bat. Karazi, Ixone eskatu dute. Ixone? Hoi zintzan, mimoarena? Bai, hoxe bera. Aspaldiko, Ixone. Bueno, ea deia luzatzearena ondo juten den. Berotu ahotsa! Mira, oain bai, hartuko de galleta bat. A ver. Ze? Aries, martxoaren 21-etik apirilaren 20-ra. Aspaldi da zure buruari nola zauden galdetzen ez diozula. Hartu tarte bat egunero zure burua goxatzeko. Aukera ona litzateke, bainu bero eta erlaxagarri bat hartzea ohera joan aurretik. Azken asteetan inoiz baino gogo handiagoarekin ari zara lanean, eta emaitzak iristear daude. Laster lortuko duzu enpresan postu zigotzea. Ja,
Bai, baina lanak etzaitala itxutu. Maitasuna ate joka duzu aspaldian, erban pospolo kaxa beti gainean, espaitakizun norketa noiz eskatuko dizun zua. Maitasunia betzak eski ez? Bai, baina lanarekin bezain beste asmatzen badu, jai daukat. Irakurri nirea, segatzen dut. Zu noizkoa ze ekainekoa? Urreak 16, libra. Vale, libra. Iraiaren 23-tik urriaren 22. Vale. Zure ametxei heltzeko ordua da. Zertan zabiltzaten? Hemen zaplasteko horoskopoarekin. Ei, Asun, zu noizkoa zea. Ez jun, orain irakurriko ez zuria. Hemen mundu guztiantza daukat. Egon nahi, zai? Tiazu, segin nirearekin. Vale, bueno, zure ametxei heltzeko ordua da, utzi atzean aitzaki guztiak eta egin benetan desio duzuna, bizitza bakarra da eta. Ilusioz bete maletak eta galtzaitez bidezidorretan, abenturarako ordua da. Badakizu bidaiatzea zure pasioa dela. Ez beldurrik izan lana galtzeari, bida, edornor nahiko luke zu bezalako langile fina ondoan. Maitasunean segi orain arte bezala, plazerrak ez daukan mugarik zuga. Aizu, bidaiatzen ideia hona da, aspaldi nahi txera izan arantzazun, apaitzekin. Bela Ribero bai esan? Topera gabiltza gaur. Ziortza! Venga. Zuza, ziortza. Ziortza di nahi? Nahi, zuza. Inés, oie ma. Inés! Zango igual, Banua! Bai! Bueno, venga, Asun, noizkoa zea. Galdetu honi, dan omen daki. Bueno, venga, noiz jaio zinen. Hori ez da galdetzen. Ai, lasai, egun eta hilabetearekin nahikoa, urtea jakin gaberen moldatzen naiz. Ni jaio nintzen egun berean, egin zuen bere azken bidaia Iratiko burdinbideko trenak. Iruñatek Zangozara makina bat buelta emandakoa. Asun. Zangozatik eguardiko 12 atera zan. Ni nire amaren potxingo epeletik atera nintzen ordu berberean. Asun! Egia da, Ez dut ez arrasmatu, Lenguan galdetu zidaten egunean beinen. Beste batean beharko du gaur, topera gabiltza. Bela Ribero bai esan? Bai, pasadazu bat ematekin. Zein. Edo zein, Aizea, Uxue, Irati, Maider, Ane, Miren, Aizea. Bale, Asun, ja. Vale. Ointxe jarriko da, Bai, venga, mucho. Bai, Kaixo, kaixo. Aizea naiz, zer modu zaude? Entzuten dudan egatiko oso ondo ez da? Batorrela. Nire oso ondo nago. Eroso zaude? Ni hoian etzan da Bueno, nago. listo, venga, ya. Jo. Ui, azkar bukatu duzu? Ja. Dida. Bueno, lasai, motza izan bada ere, hemen dei guztiek balio dute. Ja, baina. Jo. Eskerrak postu zigo behar nindutela? Ez errez. Kalera noa. Aize pixkatatzera eta bihotza goxatzeko kominorak erostea. Bostekoak nahikoa dizu, Bela Ribero bai esan? Apa, kaixo egunon. Bai, barkatu, baina ez zego interesatzen. Eskerrik asko alere. Ez, barkatu. Bela Ribero bai esan? Kaixo, dei erotikona hau alda. Bai. Bueno, lehen ez dakize gertatu da, moztu egin da, eta... Zen izenuen? Lehenengo aldia da, ona deitzen dudana, eta ez duzu ez errokiko la usainen erotikarekin zerikusia duenik. Zerbait badaukagu, baina... Beti izan nahi. Ai, ama, xo, ez esan tuntuna, emakume bat edituko eta... Ke perra. Ai, eta eskerrak bakarri dagoen bestela. Ederrak entzun beharko nizkiek eta merezita gainera. Piskat katxonda jartzen naizela. Venga, Asun, haupa, Asun. Horralt zaude. Hemen nago. Bale, ze ondo. Sumatzen nuen zure usaina. Eta gustoko duzu? Barkatu, nire sartu nitek nire paperean ja, o... Bai. Zure usainak onaino karri nau. Eta zertzara txakurtxu bat, ala? Zu nahi duzu nahi zen naiteke.
Bueno, bani, arroxa naiz. Arroxa. Ta lola osaintzen du zure lorategiak. Wow. Nola ez dut lehenago ditu ona, zeusain goxoa. Eta besapeak? Nola osaitzen du zure besapeak? Usaindu nahi duzu? Bai. Oso usain ederra dauka. Izerdi patxetan nago. Gustoko duzu? Bai, bertatik usaindu nahiko nuke. Lasai. Usaiak ez daukate distantzia mugari. Ederra zara, Arroxa. Gozoa. Eta usaintxua. Eta zuk, ze usain daukazu? Aste guztian ez nahi zutxatu, Arroxa. Zoragarri. Ai, oso gustora nabil, Usaimenaren bidez zure gorputz arakatzen. Arki juntzait... Ai, ama, baina zertan naizea? Ospara iteko esan dizut, ba. Ez. Zu lurrinen katalogoa zara. Baina, gorde hor mesedezen. Lasai, oso. Zer, Kristo! Esango nuke, denalia da asun degerotiko bat egiten ikusten. Tiger nunda. Ez dakit, nio entxatean ez gabinatik. Tazemu zure deia, zure ere luze, ez? Ondo hasiera motza zirudien, baina badakizu improvisatzeko jai horitza. Bai, nire ere azkenean, errexitzain. Kontua berotzen nahi dela dirudi. Gaixo, itzuli nahi! Tozona, degerotiko bat! Bai, nuntzinen! Gominorak erosten! Tori, erregalitz bertzik ez ekarri? Beltza, baina horiek norbait jakin. Baina, zein da? Bueno. Lasai, ez da inbestedako izan. Ez, dotore. Bueno, egia da, aspaldi nuela deirik egiten da, uste nuen erdoildutan egoela, baina... Azkar kendu dituzu zukerdoliak. Bueno. Baina gauza bat gertatu zaite, enbeste demoren ondoren, konturatunez bazuega bere negozio hau aurrera atera daitekeela. Ze, orain kaleratu egin behar gaituzu, ala? Ez, zuekin alde derrean, baina, bueno, nire naiz atzean geratzen, Bueno, pertsonaia sortu beharko duzu, berri ditzen barimadu prest izateko. Ez, nik, nahiko kezka badaukat, bai, kontuak egiten, baina, bueno, noizik eta behin belarriren bat edo beste berotu dezaket, ezta? Nikura. Neska, topatxo bat besteik ez data. Bueno, basoa beteta dagoen bitartean beti egin daiteke topa. Baita. Asun baino hitz batzuk lehenago, Bueno, baina badakizuen naizela diskurtso zalea. Bueno, berdin du, ez esan. Aurrera! 1986ko otsailaren 14ean sortu nuen enpresa xume hau. 20. mendean landatutako haziak, loratu, eta, 21. mende arte iraun egin du. Hori bai, bidean zuek bezalako bidai lagun finak topatu ditudalako jakina. Euskaltzaindiaren arabera, lana jarduera profesionala da. Ondasunak lortzeko eta giza talde baten barnean eta era arautuan egiten dena. Baina, lau hormauen artean gertatu dena zuei esker, asko zaratago joan da. Denetarik entzun behar izan dugu eta dakizuen bezala ez naiz, telefonoz bestaldeko ez bakarrikari. Baina, hala ere, harro nago. Oso harro nago. Eta orain, hemen gauden eta ez gauden guztion omenez... Topa! Tadagigun eta bakean, bizi gaitezen betiko. Belarribero, aurrera doa! Ikusiko dezuen gora ingo egun aurre honi! Ai, gustatuko litzaidake bai bankukoek hau ikustea. Asun deitu bankuko joaintxe bertan, beta. Bai, lehenago edo geroago deitu berdiet, baina... Deitu, eta horrela denok entzungo dugu bozgara gaiutik. Deitu! Deitu, Asun.
Bai, ni naiz. Ni zein? Maria del Carmen Asunción Sánchez Apezetxea. TX-ekin. Sánchez da pezetxea? Apezetxea, zizangoa ba. Pasaiazu Maialenekin. Bai, oen pasako izut. Rabele buru altxako balu. Baiasun, Arratsaldeon Maialen, nere deiaren zain egongo zinen seguru. Bueno, agian etzen un hain azkar espero, baina... Bueno, badakizu azken bolada oso txarra izan dela eta ordenketa batzuk egin gabe utzi behar izan ditugula, baina esan nahi nizun, hortzadarra atera dela. Eta gehienez jota, 2 hilabete baino lehenago, zorrak itatuta egongo dela. Hoixe esan nahi nizun. Bueno, jakinaren gainean zaude, Maialen, hor zaude? bai, hemenago, baino ez dakit oso ondo ulertu zanean. Bai, nik primeran ulertu nizun, eta zuk ulertu alduzunik esandakoa. Ulertzen zaitut, baino zorrak itatzeko pea hilonen 12an bukatzen zaizue. Hori datorren astean da. Bai, badakit. Ba hori, 12rako lokalak utxik egon beharko du. Ezin da beste ezer egin. Maialen, mesedez, Beti egin daiteke zerbait, nahi baldin bada bintzat bai, Eta gu oso ondo gabiltza, Irabaziak besterik ez ditugu egin aste honetan. Sentitzen dut Asun, ez da ezer pertsonala, baino berandu zabiltzate. Egun hona izan. Lotxagabea. Mela Rivero, bai esan. Bai, kaixo, bai nire zer ze, oi. Ai, horrein deu, venga, ala, adio. Linea erotikoak behar aldira orain hauteskundetan gauden honetan mezu feministak bidaltzeko, Oiana? Motuna baiet, ez da? Ez da heltzen mezu, orainik ez da heldu. Ordu ez da linea erotiko bat, ero zer, baina bai. Zeo zer bai? Zozer altu, enbidana mesue heltzeko, ez da heldu. Ez da heldu, hoxe, eskerra Bela Rivero daukagun, eta beraiek bai. Ez beldurrik izan lana galtzeari, bida, edor nor nahiko luke zu bezalako langile fina ondoan. Maitasunean segi orain arte bezala plazerrak ez daukan mugarik zuga. Aizu, bideiatzen nahi ideia hona da, aspaldi nahi txera izan arantzazun, apaitzekin. Bela Rivero bai esan? Joe, topera gabiltza, gaur. Ziortza! Venga. Zuza, ziortza. Ziortza egin nahi? Bai, zuza. Eta garaikurra ere bai. Oiana Azkorbebeitia Urizar, kaixo, zorionak, dena batera, zer modu Zegama Aizkorriko irudiak ikusi ditugu orantxe? Bai, espaldi ikusi barek, ikusi barek irudia hauek eta bat pusik. Lasteketian oso posik. Bai, ez da, ikusi zaitugu hor podiumean. Bai. Bai, kainera. Lehenko veterana txapela. Sarren irabazena lehenko postu eta horaz geratzen da oso posik. Zegama Aizkorri esan da, eta zarren artean geratu naiz lehena. Zarra, zu ikusita batek esango luke, zarra sartzea zu. Ez que gaur egun dauen gaztiek, ze karo, ni ja esan du 42 aurten. Eta horre gaztiek irabazia benako eta gutxi, orduen. Nik zarra sentitzen naz, benetan, baina ondo sentitzen naz, eta benetan posik txapela. Benetan posik, txapela veterano gisa jarri izanaz. Bai. Badakigu, esan dugu orain Bela Rivero aintzat hartuta eta, baina emakumea mezu feministak sartu erra ez, beti esaten dugu, Zegama Aizkorri emakumeak, emakumeen afera beti esan du, nola orekatu daiteke? Zegama Aizkorrin eta ez Zegama Aizkorrin, baizik eta mendila isterketetan, nik uste esango nuke ia kirol guztietan orokorrean, baina nola orekatu daiteke, bai kualitatiboki, bai kuantitatiboki?
Hombre, nik uste badabila oreka bat hartzen, gero eta neska gehiago dauz, atzo bertan beste lasterketa baterako batek deituzten, bai, neska bat gure apuntetie, apunte usaitxe, ez da neskak ustot badauzela, neskak, baina segama moduko lasterketa baten arazue da, karo, 10.000 pertsona, 12.000 apuntetan die, sosketarako. Ordeka, sosketa horretan, zenbat apuntetan di, normalien mutilek. Orduen, ezin jozu neskak eta mutilek saku berien sartu, ze bairo ez mutilek urtengo die beti askoz gehiago. Orduen, aurten usteot 70 neska izen diela, 500 piku korrekalaritik. Ez da horrekatua. Ez da horrekatu. Orduen, neurri batzuk hartu bidela, bai. Kasu honetan nik usteot segama baten, beste lasterketan zatotzut, badau ja badatoz neskak, baina segama moduko baten igual hori. Nik esan da ben, nik galdetuztien zerrengo neukenik, aukera neska da nahi. Sosketara apuntatzen den oro, barrein uste 100-200, aukera da nahi parte hartzeko eta esartu sosketan. Eta holan ja, badakizu, oreka bat egongo dela, eguneko zenbat lortu bida, zein oreka hori ez? Erdi eta erdi ez, bale, oso ondo, eguneko zenbat da. Baina gerturatzea gintzat, ez 500-etik 70 emakume. Ez nik uste minimo bat, eguneko minimo bat bai omileko litzekela, oreka minimo hori lortzeko. Erdia ezinezkoa izango da, hori argi dau, baina ez 70-500-etik eguneko zenbat da. Oso gutxi, oso gutxi. Esan duzu, badatoz zela, ez da? Askotan esan dugu, esparru askotan, ez da? Ian kulturan ikusten duna bertsolaritza moduan, kirol munduan ere badatoz zela emakumeak, batzuia indarrez gainera. Zer moduzkoa da emakume lasterkari baten bizitza? Hombre, gaztiena ona. 20 urte, 22 urteko batenak nik uste oso ona. Mutil baten oso antzeko, azken baten zue bizimodua ikasketetan basabez, ikasketak, entramentuak ondo dauz, ero badeko zulan bat lana, gero ja, gure kasuen, ez, baina familia bat osatzen da nien eta ja, gauzak aldatzen die. Azken baten, ez ja familia badeko zuleko, ama zarelako, eta ama izan edo aitxe izan. Ez berdinalako, orduen, behin ume bat okikin osunien, ama zarenien, baina, aurdun alditik azitean aldatzen da, umi izatetik aldatzen da, titi amon, ez dakiz zer, bigarren ume bat ekarri gure badozu bebai, orduen, hor, eten badau, eta deko zuz beste mila historia, gehi zure lana, gehi tal, mutilek ez teko igual, bai, zain jo ume hori, baina fizikoki ez da sufritzen, ez berdin ja, orduen, emakume jarraitzeko honetan, behin familia izan da behin zure bizimodue asenteute eukinda gero, nik uste dela, klabea dela, guztoko gauza dela. Ez dela gauza guretzako nik ez da, ez teke jokuen ezer, baina inbeste guztetan jata, horretan gabiz, ez? Da nire inguruko jente guztotoan da bizela. Apurat guztoko gauza bada, gure lanak aukera motozku bai, biak eiteko, karo, nik adibidez nialo aiterean az, baina nau, murrizketaz nau, umien zaintza gaitik, murrizketa esan gure, orduko lan badeketela. Gero enbiot umien zaintza, enbiot etxeko lanak, enbiot entrenamenduen, orduen, ez lan egin da, deko zueko goitxeko eta atara egin dozuleko, baina ez da erraza. Alegia, gaueko 11etan ateratzen zela korri egitera, ez da? Baina batzutan iesean, akaso. Ni normalien beti dekneko Tetris egin dut hori, goizeko 7 jeiki, txagurreka eta torri umik eskolara, gero nik horreka, etorri, baskari pini, umien bile joen, zaratzalea lanera, gero, orduen, deken nahiko pinike Tetris eta konpontzen az, baina ez da. Hor ja entrenoa egiten duzu. Bai, ez que dago eta labordu dekuaz, bai, dekuaz ondo, ezin eskoa da. Dena ondo. Esan duzu oso txikitatik hasi zinela korri egiten. Suposatzen dut horrek ere askotan esan dugu, ez da? Eta lasterkariak zaretenak eta gehien bat mendian zabiltzatenak ere bai, hitz egiten daula kilometro askotaz. Trabesia horiek egiten dituzuenak, nabaritzen da gorputzaren desgastea asko esaten dute, belaunak, ez da gize, nik zu primeran ikuste zaitu eta sasaien oso gaztea zean nahiz eta veteranoa izan. Hombre, igerten da, desgastea baino, gorputzen normala moduen, ez da balaun dela 20 urteko moduen. Nik gertu borkatila iatak joeten da, nahi gabe paka joeten da, ero fastitis bat ez dela osatzen, aste betean osatzen dela hilebian, horra gauzo pai. Desgaste fisiko, eta mentala nire kasuen bez, ni guztuan nabil eta ezin bado eta muskularmente desgaste hori badau, geratu, rekuperau eta aurrera. Horben, norberak erun bida hori. Emakume borrokalaria zarela esango nuke, bakarrik zure hitzetan eta dokazun energia guzti horretan. Egintzen az, eta segun zehar lotan, bai. Zer lotan? Bai, matar lotan gaur egun gizartin dekuzuna da zuetan, Euskal Herriz dekuzuna da zuetan,
Ikusten zaitut kamisetan ere, txikizioa gelditu. Esteketelako trenan, abia handiko trenan aurkako niki elegante bat esteketelako. Hori esan ekarteko nintzena, baina esteket bat olan politia ekarteko, baina bai, trenan gora beran. Zer da behien pasetan, hoxe, ez da dana apurtzen gabiz Euskal Herri mailan, mundu mailan, Euskal Herri zen zepazten dabi, ez? Trena esan du, inbate autopista, bestia dana apurtzen, borren nire ez dakit borroka, ezin joten borroka nik gureko neuke moruen, baina behintzet alda neurri zen hori salatu, ero egurremon eusaletan, ero bai saiatzen az. Eta hori, beste urtean dien bestolako gaietan, dienak ingurumenan inguruen, Euskarien inguruen, Euskal Herrien inguruen, apur bat zozer bada gai legintzen da bai, egurren moten, bai. Egurra ematea beti ongi dago, gu ere horren zalea gera, saio honetan, egurra emate zalea gera. Oiana, Euskal Herrian, noski, badakigu, zenbat lasterketetan ibilizaran, hemendik kanpo? Bain bat. Estatu mailan, Europa mailan, mundu mailan? Mundu mailan, bai, ni hasi nintzen, munduko kopa hasi nintzen umeak eukin aurretik lasterketa pare bat. Da umeak izan da gero, familia oso joten ginen, eta munduko kopa inde deku, Italia aldien asko inde dauz, Eskozian egon da gauz, Dolomitetan Italian hor pilo bat. Urrinen, Japonera jo nintzen 2019an, karrera batera, munduko kopako karrera batera. Oin Madeirara joango naz, datorren kainien, orden, bai, alegintzen eta deko aukeri, momentuz, joteko lasterketa batzu bintzen kanpora. Moitzen zera. Hemen irabazten direnak noski bizitzeko ez dute ematen, ez da? Ez da kanpoko ez. Badago norbait lasterketetan dabilena benetan, kaso olimpiadetan, baina benetan ontaz bizi dezaken? Mendiko lasterketetan, oin hasi da apur bat gauza dana profesionalizatzen, eta apur bat hasi ez marka sartzen. Orduen, ze puntuaino bizinik ez dakit, badakit jende bat gaztie, marka konkretu batek ordain jute hien deko soldatatxo bat, soldatatxo, ez dakit da soldata, ero soldatatxo, txikia da, baina badekola. Karo, horrek ez dakit zezan gure dauen deko zule lanbide bat, deko zule diru sarrera bat, jubilazioa haino, ez dut uste. Ja bai dut diru bat sartzen gaur egun. Ez nire kasuen, gaina nire jana sartzen profesionala izeteko horretan. Baina bai, gaina atzo ikusnen sozialetan, marka batek eskatza bela 18-tik 25 urtera bitarteko gaztientzako kontratu profesionalak eskaintzen da bezala duai batzu badeko osuz eta ez dakiz zer. Bai da bine diru sartzen da markak sartzen. Gaur egun bizidan holan hortik, onguedi pare bat hiru guztiz bizidenak hortik. Guztiz ez ja markak, gero atzetik publizitatien roiue, erlojuek, ez dakiz zer. Bai, dekila jakun kontratu batzu onak, bizitzeko lehin, baina osantzien beste danak ez biziteko. Zu borrokola egeria, txikizioa gelditu hori da zure marka, oso ondo. Oiena, mendipuntetan ibiltzen zera? Ze, nola ikusten da mundua han mendipuntetatik? Ze esan duzu, pixka bat borrokalaria zarela, oso txukun ez dezulako ikusten, baina nola ikusten da, historia? Ni lasai ikusten dut, ni leu goiti lasai eta bera bajatzeko nagi puntu batekin. Askotan igoten zara gora eta bai, hemen bai. Hemen egon zara lasai, hemen ez dago arazorik, hemen ez dago aixe fresko da bakarrik. Eta ikusten da ondo, sensazio honekin, baina hori, bera bajatzeko bilurraz behien dau, mobida guztize behien dau. Ekine galdera daukazu egiteko, ez da? Bai, galdera baino, kontu guzti honetan, ez zaizue, ze Oiana Azkorre behitia ziur askok eta askok ezautu duzuela, urte luzez ikusi dulako ikurrina soinean zeramala eta oraindik ere ala segitzen du, txikizio aipatu du, abiadura handiko trenaren aurkako aldarrikapena ere hortxe, Ziega Maizkoren, teleberrian denuen zati hori ikusi. Ziur, veteranuen atalak etzuelako akaso nahikoa toki izango. Tira, zertaran ator, Pepe Mujika, Jose Mujika, Euskal Herrian badugu beste bat, baina Josetxo du ditzena, eta ezaguna egin zaigu, aizu zergatik besteak beste munduko triatloi txapelketera ziolako, eta ikurrinari ez dizuegu aurrekatuko guazen, Baldear Uharteetara, eta guzti honen ondoren galdera trampa dator Oiana, beraz, hasi prestatzen. Campeón del mundo, representando a España, José Mujica. Entzun duzu Jose Mujika. Ez dela Jose, Josetxo dela, Josetxo.
argi geratu zaizu, ezta? Froga empirikoak. Haupa, Josetxo. Baina badakizue, guzti honetan zalaparta ze Kristo pasatzen da. Atzera urratsak ematen ari algara ofizialtasun, euskal selekzio ikurrina bera? Zalantzarik ez daukaguna da jarraitzaile sutsuak izaten segitzen dugula, eta aitzakia paregabea, ez da, Balear Uhartetara joan ziren euskaltzale horiena, baina guazen muineraz, jasan, ikusgarria da oso, jabetu zaitezte, bada erabaki hartzen duen persona bat, eta bertan den bizkartzain osasuntsu bati, ez dakit, agindu bat ematen dira. Eta ikurrinarekin ze pasatzen da, teinkak eta teinka. ¡Apa, Josetxo! Alaxe, haupa Josetxo, baina argiz irakurri genuen lerroburu batzuetan edizio digitaletan, Euskal Herriko hedabideak noski besteak beste, bertako alkateak, instituzio gorenak etziola eskua estutu, eta hori berez, hemen mintzat, gauza dezente larria dela esan genezake, beraz, ofizialtasunarekin nola duen kontuak. Bai, horixe, egia da, ofizialtasunarekin, ekinek ondo esan duan bezala, beti ikurrineren zinta horrekin ikusi zaitugu, zure simbolo bata, ez da? Bai. Ofizialtasuna, zer? Orain hauteskundeen ingurun gabiltzala, ez da bakarrikan hauteskundeen kontuan hitz egiteko. Noski, ofizialtasuna, ez da torpiskat atzeraka, lehenu indar gehiagoz ez zetorren beste edozen kiroletan? Gaur egun usteot garrantzia galdu dagoela guztiz, eta hori baino txarrago dana, Josetxoken jau hor kriston zera, baina eske beste askok ez dagoen egiten da, barneratute moduen deku ja, kanpora joan birgote kompetiten, Espainia jogonaz, ez? Eta zer pasetan. Orden, barneratute deku, igual ez Espainiar baldintza hori o kondizio hori, baina bai, eta zer pasetan. Jogonaz, baina irabazikot, eta ja ez da horrek esertzen dago, ez? Horren uste dala ja, dagoela falta, ez dakit, moral falta bat, ero dagoela pasotismo bat zentzu horretan, garrantziak endudiako guztiz garrantzia. Orduen, guk garrantzia horiek entzen moduz guk kirolari moduen, ingurukoek esango da, bez? Eta goitzen dauz nahi guztu politikarei, ja honer, arazo honeia, beste arazo importante hauentzako dauz, eta honek ez dago garrantzirik. Kasu batzutan pasotismoa izan daiteke, edo izan daiteke pentsatzea posizionatzen banaiz horrela eta ez ala, arazoak izan ditzaket, nahiz eta ez bizi hontaz, baina. Hori da arazoa, ez? Ezkematen gauz prest gugarena, ero gure printzipio basiko horrek alde batera eusten, ero erregaletan, ero gurusmo honezan, balortzeko helburu bat. Nik nire inguruen bai da urgente bat, inabela sekule pentsauko, ez? Espainiar selekzioa jungo zanik konpetitzen, zaten du moruen, nila ez atletismoko federaziotik egize da, jende gazte bat, ez dugu beste aukerarik, ez? Zure bizi profesional hortikata gure badozun, gaur egun, pasas por el aro, ero ez dugu besterik. Gu geuk, mendi federaziotik eta nik neuk ez teketla jokuen ezer, nik uko inalotzet perfectamente eta ez da zer pasetan. Hainbat biderrein jotetuko horiri. Gira bazina ben kilometro vertikala Espainiako txapelketa, ez da selekzionada para el mundial, pues no voy a ir. ¿No vas a ir? No. Ez a punto, eta enazungo eta ez da zer pasetan. Hori, beste kirolaratzu bat dauz, beti kritikain jabinak, kritika gogorra, eta jente kritika oslan jun zara, zelan ez dakiz zer, eta gaur egun aurre dut jun dienak. Musu truk esan gurot, bai, ongoa jokuen, beka bat, ongoa jokuen ez dakit markaren bat, musu truk. Orduen, jarrera hori daun bitartien, gatsa da, injegraitia. Eta Josetxuken jabena hori den bida, zu joen, bai, nik jongonaz, derrigortuko nozu Espainia zueten, menik ikurrinatakot. Horrek ze ondorio, igual ekarrikotze ondorio bat sariak entuko zela, ero diru laguntz ez dakit, ondorako ekingo dauz, baina hori da politikena. Baina berak egin du bere aldarria eta berak koherentzi bat egin du. Ni munduko nera baneintzek, eski izango zan, naletxe. Jure Espainiaz, bai, jugonaz, da gero ikurriñata eta bilduanak epertxik hartzen. Desan betxo, jakin deizuen ninaz honen anaz, eta naz Espainia euskaldunen ikurriñata hori izango zan. Eta gu egongo gineateke denak, garrasika oiana! Eta zu, baina ez dugu titulu hori, bardin jozte titulu, danak ikusi da nik irabazi duala. Euskal Herria jarriko dizu beste titulo bat, hori oso desberdina da. Jarrera hori. Eta esan duzu, amaitze aldera, Madeirara
zoazela orain, ez da? Ze gauza gehiago dituzu orain epe hurbil batean? Ba, oso asko. Gutxin neukezan buruan, azkenen pilatu di asko. Ba, munduko kopa itxeko esperantza da hori. Madeirakoa da bat, munduko kopa engodaz 3 proba. Madeiran egorbea zuzien grine jenda Italian beste bat, horrek 3 eta finala Italian. Eta gero Euskal Herri mailan gurot ultren, mendiko karrera ultren luzetxoen kopa itxe, Euskal Herriko kopa. Zema kilometro di horiek? Ba, bat izen da, Domusa Teknik lasterketa azpeitien, 65 kilometrokoe. Oin da, torren ekainien hasieran da mendi erronka lehitzan, 65 zazpikue, hori da. Eta gero engot, GBH, berazain bezaingo karrera potolo, baina, bueno, karrera txikiena dela, 88 kilometro. Karrera txikiena, zin da karrera luzena egin dezuna, ja kuriosidadez. 1.000 da luzena, eta 100 da piku. Horreitik, ni 88 ja nahiko. Proposamena, Naroa, proposamena. Oaitxe, entzuten ari nintzen da, pentsatu dut, Naroa eta biok egingo nuke kilometro vertikala? Ez. Baina, aizue, kolpez kolpe kantolatutako kilometro vertikala, hori izan daiteke, ezagit Axibarko udaletxeetan atea jotzen, eta beste erakundeetan ez digute askorik ematen, metro vertikala izendatzen badugu. Nola? Metro vertikala izendatzen badugu. Gehiago ikusten naiz. Hori reel soietako egiteko bai. Baina, bueno, oaintxe hau itzeingo dugu. Batzaran itzeingo dugu. Ipintxe da, Oiena gauzak erronka jarri dizkigutzu buruan, orantxe, baino ez dakit, nahi 88 kilometro esan dezun bezala hor justu xamar. Geixi hori egingo nituzte. Hori, 10 nahiko da. Gustatu zen metro vertikala. Metro vertikala, akaso gure estiloan gehiago. Oiana, plazerra, ondo dijoak izula, ibilbide luzea duzu oraindik aurretik, oparoa, eta Josetxo esaten duten bezala, guk ere oiana, zuazen lekura. Eskerrik asko. Mila esker. Bale, zuei. Hauteskunde kanpaina ditxoso honetatik bizirik aterako ote gara? Bai. Maider, gure hauteskunde grupiak argi dauka. Jenik ez esan du, eta ekinek ja ezakit zer erantzun duen ja irutzen zedalako zoratzen hasia dagola. Baina, bueno, esan detena, Jeni, non galderak? Han, badakizue, Jeni, benetan islatu alda sareetan eta ibiltzen dan eta komunikabideek zabaltzen dizkiguten gauza, gero kalean banatzen dira, ikusten dira? Ba, ez dakiz esan, urduritasun ez dut ikusi, nik ez dut nabaritu sare sozialetan nabaritzen urduritasun hori edo jakintasun hori behintzet. Bilbotik ibilinaz eta antze gauza askorik ez dabe jakin. Hauteskundeak hementze dira eta kolpez-kolpe saiotik Bilbora etorri gara, zertara 2023ko hauteskunde hauen inguruan galdetzera. Jendeak botoa emateko asmorik baldauka. Jendeari interesatzen alzaio politika eta bilbotarrek baldakite zeintzuk diren Bilboko hautagaiak? Hauteskundeak direla eta urduri alzaude? Apurbet. Apurtzu bet zegai txikia esan? A ber, eski ez dakitze aterako den, orduan urduritasun hori beti dau. Ez, egia esan ez. Sentitzen dudalako ez doela nirekin. Osea, hau da hauteskundeak boskatuko dut, baina berez, ez dakit, ez naiz inoz egon non oso sartuta politikan ez ezer, beraz, ez zait asko inporta. Ba ez normaltasunez hartuten dut, ez? Ez. Zergatik ez? Ez zait asko importatzen. Botoa emateko asmorik baldaukazu? Ez. Osea, beti gauzak esaten dituzte eta gero ez dute ezer ez egiten, osea. Bai, beti. Eske, nahi bagu zehozer ateratzea, bote behar dugu. Bestela, zehozer aterakoa eta ez egu gustatuko. Eta bestela, ezin gara kexatu, gero. Printzipioz bai. Bai. Da, badakizun hori, ja aukeratute? Bueno, bai, zalantzan egonez, baina gutxi gora bera bai. Galdera trampa, ezkerra edo eskuina? Ezkerra.
Fijo? Bai, fijo. Zelan aldostazu hori galdetu, ez? Bai, a ber. Eskerra. Segaitzik. Ba, bueno, ikusten situazioa eta dana, bueno, ez dut behar esan gehiago. No sé. Así podemos. Pero... no sé. Bai, eskerra. Eskerra, eskuina ez. Eskuina ez. Segaitzik eskuina ez? Jakitzearren, Ba, a ber, es que es de los ricos, es que es... Eskerra. Bai, fijo? Bai. Segaitzik? Ez dakit, hemengoa naizelako eta ze boskatuko dut eskuina, ez? Bilbokoa zara? Bai, deustukoa, eta hori argi daukat, eskerra, hori argi, gero bestela, bueno, pues alantzak ditut, baina bai, eskerra. Ba, egia esan da, Jeni, ez dakit banik, dako oso ziurtzekien, edo ez? Batzuk zuzenean esaten zuten, bozkatu, ez, zertarako. Gainera horrela, tono zea batean, ez da beste batzuk. Ez badegu bozkatzen, gero ezin gara kexatu ere zer ateratzen den. Nik hori bertan, hori askotan esan dut. Ezin zera kexatu, ez kritikarik egiten ez baduzu bintzat. Genti edo segaitzik ejaten ba. Nahi dut esan, bota, boskatu, ala ez boskatu keja egingo die berdin. Berdin. Maider, ikusi dugu inkestan ere, ez da? Eskubia nola bozkatuko gote dut? Euskal Herrian bizi naiz. Bueno, Euskal Herrian ere bada eskubia, ezkerra, ezkerrerdia, bueno, denetarik, ez da? Bai, baina hala ere, beste portaera politikoan oinarritzen dian hainbat inkestek esaten dute Euskal gizarteak ez dalakala pertzepzioa eskuindarra denik. Naiz eta gero, esate baterako EAJ bozkatu ez, baina EAJ izan daiteke nolabait, Europako kultura politikoan demokristaua edo deituko geniokeena, eta orduan ohitura nolabait politika sozialak egiten ditunaren aldarria egiteko, ez? Eta uste horrengatik eta diskurso horrengatik Euskal gizarteak benetan uste du ez dela konservadorea eta oroar 0tik 10erako eskala baten ezkerrerako joera daukala, naiz eta gero eskubiko alderdiak bozkatu interesgarria ere bakoitzak daukan pertzepzio politikoa eta jokabide politikoa hori guk karreran portaera politikoaren ikasgaia genekanean egia esan oso harrigarria zen eta argigarria ere bai ulertzeko zergatik oraindik jarraitzen duen izaten hegemonikoa eskuin alderdi bat. Naiz eta, dinamika horiek ere ikusten ari gehan pixkanak aldatzen ari dela. Maider, esan dut, galdetu dut hasieran, bizirik aterako geha dazu, bai, badakigulako, grupi esaten dugu maitasun guztiz, baina badakigu, hauteskunde zale amorratua zarela, badago debateren bat ikusi ez duzunik? Faltadia batzuk orain hiriburuetako alkate gaiekin, baina diputaziokoak eta ez egitu ditut euskaraz eta gaztelaniaz eta gero beste periodiko batzuetako zeak ere debateak jarraitu ditut. Eta ze titular botako zenuke ikusi duzunaren baitan, ze badira? Esango nuke benetan jokoa dagola periferian, Gasteizen eta Iruñan gertatzen denaren arabera Nafarroan edo alderantziz. Nafarroko gobernuan gertatzen denaren arabera Iruñako udalean. Uste dut eta ulertzen dut ere euskal politika askotan oso markatuta dago gipuzkoanismoagatik eta bizkaitartasunagatik. Bizkaian ez dirudi aldaketarako tarterik dagoenik, Gipuzkoan bai eta ulertzen dut Gipuzkoari begira egiten ari den indarra. Hainaiz alderdi guztiez hitz egiten ez bakarrik EH Bilduz edo EAJaz biztan da nola oinarritzen ari dian ere bien arteko lehia hori izango balitz ez dela el no va más. Baina baita ere Elkarrekin Podemos, baita ere PSE eta baita ere Mikel Oyarzabal PPko hautagaia ez. Mikel Oyarzabal da ez da. Gaztetxoa, uste dut Gipuzkoa jokaleku interesgarri izaten ari dela, baina gu Gipuzkoatik ere pixkat begirada zabalduko bagenu oso interesgarria da, bai adibidez Asiron egiten ari den kanpaina, nik ez dut ikusi Asiron EH Bilduko maila nazionaleko kanpainaren batean ere.
eta Rocío Bitero ere egiten ari dan kanpaina ezaki politika sozialetan oinarrituta, berdintasunean oinarrituta, gizarte zerbitzuen indartzean oinarrituta. Nik uste kontuan hartzeko bi eszenatoki izango dira. Ikusi dugu, kanpaina lehengo astean esate genuen, ze aspergarria kanpaina ez da, gauza berri gutxi eta atakea bata bestean artetik. Aste honetan ere kritika ugari izan dira, bai alderdi askok futbola jomuga jarri dutela, besteak beste Viniciusekin gertatutakoa, arrazakeria gora eta bera, akaso itzi marko litzateke jo futbolean gertatzen denaz, baina hori beste historioa da. Eta hori ere esan dute, ez da, futbolak ze presentzia izan duen, ez bakarrik Viniciusenak, ze presentzia Osasunak Nafarro batean, ze indar izan dezaken hori elkargune bezala, Gipuzkoan Realak, Atletikek Bizkaian, hori, noski, barkatu. Eta beste Bizkaian bakarrik, Bizkaian bakarrik, ez. Leku gehiagotan ere, badakigu. Bai. En fin, ze garrantzi, benetan hainbeste pixu izan dezake futbolak, hauteskundeetan? Berriz ere karrerara hueltan etorrita irakasle batek esaten zegoen Kataluniako independentismoa edo subiranotasun-narekiko joera edo atxikimendu joera igo zala Mourinho Real Madrileko entrenatzaile izan zen denbora hortan. Ez naizari esaten futbola determinantea danik horrelako prozesuetan, baina bueno, Barsak ere dependeta zer egitezun prozesaren bitartean, horre igo eta jaitsi egitezan, ez? EH Bilduk kartel hori jartzea ez da ausazkoa. Nik uste futbolak badakala gustatu ala ez, badakala atxikimendu eta identitate eratzaile bat da. Eta ezagik, ni aurrekonean noetatik pasan nintzen partida bat zegoen bitartean, eta pentsatzea bakarrik 40.000 persona elkartzen diala hor astero, oso, benetan notzean pentsatuta oso harrigarria da, ez? Orduan, egia da futbolak badaukala beste ezakit entretenimendu batzuek ezakaten atxikimendurako edo identitatea sortzeko kapazitatea hori. Orain, hori kontuan hartuta edo hori aprobetxatzea gauza bada eta beste gauza bat iruditzen zait, eta nahiz eta iruditzen zaiten, nahiz eta badakiden epizidadea behar degula, behar ditugula horro handiak, behar degula ezakit zerbait bibratzen diguna barruan, ez? Halako mezua behar ditugula, iruditzen zait inbarko luketela ahalegin bat politikariek, futbola ezan beste zerbaitekin egiteko alegoria fantastikoak. Arrazoi guztia. Guztiz bat gatu zurekin. Baina horro egin behar dugu, biberratzeko gogoa daukagu. Eta Jeni, kalean egontzera berriz ere, eta azken orduko erabakiez, hitz egin duzu, baina jenteak badaki besteak beste zein dan zen, zertaz zabiltzan, edo horru egiteko gogoa, baina zentratu gabe nun. Bueno, sarietan esaten da moduen gauzatzuek datoz, eta niri asko gustetat esan gauza horrek datoz. Ze jenteak ez daki nun bizi dan bez. Jenteak ez daki zehazteko egun dan bez, eta dudiedekot ia jenteak badakin zein dan beraien izena. Zeintzuk dira Bilboko hautagaiak? Igual Basurto izango da PNV-koa. Akizu zeintzuk diren Bilboko hautagaiak? Ez, ideari pez. Ideari pez? Ez. Bat bez? Ez. Zuek nortzuk uste duzue direla Bilboko hautagaiak? Bai, Basurto. Bai. Zer? Esteko eta ideripez. Basurto. Bai. Guztik ez, eske ni botako Zamudion orduan. Zamudiokoak? Bai bakit. Bai, ja, esan? Diren, tipo, bueno, a ber, guztik ez, eskuinekoak ez. Ui, ya está aquí. Tipo, Bildu, PNV-a, bauz, PSOE-a, gero bedau PP, bai ez dakit ze gehiago, osea, oso gutxi hau. Dado Aburto, no? Aburto, ez dakit ez... Aburto ez da Podemos, eh? No, Aburto da PNV. Sí. Bueno, orduan Aburto alkate moduen ondo? Bueno. Eta Podemosekoa? Zelan da? No lo sé, no sé quién es. Zin gustatzen zaizuz? No sé. Así, Podemos. Pero...
Aburto geratuko da. Eta hautagaiak zeintzuk dira, izenak? Nirek. Zamudioko izenak? Zamudioko hautagaien izenak? Bale, hautagaien izenak. Hautagaiak! Izen lehike hori? Bai, aburto. Badakizu, zelandeko abizena? Aburto. Eta izen lehike hor egotea? Bai, ez dakit, izenak ez dakizkit, bai ebau nire bizilaguna. Abitzu, bai, abestaki bere bizilagunen izena. Tintirin. Darduen zuretzako, zertako balio du politikak? Pizka ikusten du politika, ez dut politika interesatzen, no... Eta uste duzu zerbaitetarako balio duela? Bez. Ai, badio! Pues printzipioz, gure gizartean dauden gauza asko aldatzeko, pues lanetatik, danetarako, baina nik daukadan iritzia da horren beste gauza ez direla aldatzen. Baina berriro inotzu eta ez dakiala asko politikaren inguruan, orduan, balio barko luke asko, gizartean dauden gauza danak aldatzeko, baina... Ez da erreza hau, Zure ustez, zergatik da garrantzitsua botoa ematea? Hori, eske bestela bakarrik aberatzak boteko dute. Eta aberatzak botatzen baute bakarrik, atzerako da zer ez duguna nahi. Adibidez box, eta ez duguna nahi. Baina. Animako zinen esaten nor boskatuko dozun? Ez. Hori da, probak. Bai, nire izpatani, pentsetan, ze boteko gu. Porque botako guz, seguramente tipo berdine, no sé. Ez. Txaran, aurrengo kapitulo baterako. Eskerrik asko, zuei. Ze polita, familian bozkatzea, aizpak egiten duna, nik, edo ez, liskarrak sortu, ez da? Olakoak egiten dira orainekan? Maider? Eske, ni gogoratzen ditut etxean bronkak momentu baten etzalako berdin bozkatu, edo batek nik ezin unean bozkatu, nire izpatan txikia ginean, edo batek bozkatzezunean eta beste batek etzunen bozkatzen. Ni gogoratzen naiz urte horietako tensioa. Baina urteak aurrera inala, eta ni etxean bizi izan naizen arte bozkatu dezake danean, derrepente gure maien zeuden... Lau bozka berdin. Orduan, ideia bat indezakezu. Ni, akaso pixka zu baino zerragoan izalako, noski ni gogoan dut gure familian alderdi femenino heldu batek bozkatzen ziotenak denak garaik hori guapoa zelako. Hori izan oinarri politikoa. Garaiko guapoa zela ipatu dezu, eta niri biratzen dut. Guapa. Bueno, labur esan da, zeia da gainan dugula gaur erlojua, baina... Hablando de guapos barkatuekin, nahet azpimarratu Pepekoa ez dala Mikel Oiartzabal, futbolista bat dala Mikel Lezama. Oida, Iñaki Oiartzabal egin dugun asketa. Garaiz egin behar dira, azte honetan nik ere Bittor Elkiza hil dut, bere aita zendu denean, beraz. Hemen, hankasartzeak zuzentzea gauza garrantzitsua da. Hauteskunde kanpaina honetan edo nola ere friki xamarra maideroa da, baina oroar igandean jarretuko dugu, erabatera edo bestela, edabideak ere atzetik etorriko zaizkigulako. Kontinuismoak ze puntutaraino izango du bidea zabalik, ze puntutaraino erregionalistak, eskuindarrak, baten eta besten izen ezberdinak hartzen dituztenak. Ikusten dena da, belaunaldi edo garai batek goia jo duela eta bozka gehiago eskuratzeko aukera gutxi. Beraz, partaidetzak gora egin ahala, espero dugu behintzat, eskuin muturra bazterrean geratzea edo behintzat ordezkaritza horiek ez eskuratzea eta parte hartze horrek gora egiten badu, ez ezagun ahaztu gazte jende ez dela inbeste. Beraz, erdi mailan gauden, erdi zahar gazte laster etxegabeok, zer bozkatuko ote dugu? Hortxe, galdera. Hortxe galdera, ze galdera xinplea, zer bozkatuko dute dugun, ez dakigu, besterik gabe, etxe bizitza lan duin bat, eta beste hainbat gauza nahi ditugulako. Baina, nik uste dut, hau dena ondo azaltzeko, hasi da puntutxoa sartzen, baina oraindik etorri gabe, Ekil doktorea. Jabetuko zareten moduan Superman atzean utzi dugu eta isilune pixka bat.
Nagoa, ez diazu galdetuko zergatik nagoen isilik. Galdetu? Aho zabalik utzi nazulako, alegia zergatik zaude isilik. Hausnarketarako unea delako hau. Eta hausnarketarako tartea denez, bai? Nola zen, gaizkingo du berriz, bai, Nik pentsatin berdete. Hau egiazkoa izateko, eta honetan lanean ari garenon bizi baldintzak ere duinak izan alizateko bat. Hausnartzen segituko dugu, eta horixe, gure ekarpena, isilik segituko dugu. Ezaztu, hausnarrerako tartere behar dela, errespetatu beharra dagoela, bukatu da. Eta hau ikusita titular bat eskatuko dizuet. Ekine, titular. Ez da sorpresarik faltako. Maider? Periferietara behira jarri. Zentzun, eta hau dena eta gero titularra edo rankina zer pokazuzuk guretzako. Eske badakigu hauteskundeetan beti bizi apurtzu bet moten deuen hori izaten dela eitzen da ben esloganak, propagandie, eta askotan eitzen da bezen abestiz. Abesti. Da horregaitzik gaurko egunien kolpez-kolpera ekarri dugu ranking bat, bape subjetiboa, eske bai bada, baina bueno, berdintxo. Neure ranking zuet da, jakiteko, ez lan ez Ayuso, asasiko gara, Ayuso perreotik jundalako, perreaten Anitagaz, ez dakik gogoratzen baduzuen perre hori, perreotik junda gogoak izatera edo edukitzera. Ordena. Ganas, tú ganas. Ganas de Madrid con ganas. Ganas de ganar, tú ganas. Kutretzu da, baina buruen sartzen datu zen horretariko bat bai izen leikela, ez da? Argi dau, baina, klaro, badakigu Ayuso konegaz nahi izen duguna dela arrakastie lortu. Nik proposamen bat ekarri dotzatiez oso magienaz, eta abesti honegaz ez dakit nik lortuko da den, baina nik proposatzen dutenagaz, mintzet danotak egun abesti bat da. Nik uste dut honegaz digun, nahiko gehiago zabalduko zala bere kanpainatzue. Alan dabe, Madrilegaz jarraituko gu, ze kutri edan arren Ayuson, ez dakit abestitzu hau, badauz beste batzuk, behintzet, hauteskundiegaz zer ikusi zedekienak. Lo próximo es más Madrid, tus derechos, vota más Madrid, por un techo, vota más Madrid. Argi gelditzen badan, más Madrid. Ezta? Manuela Carmenan alderdize. Eta ikusten da moduen, nahiko kutretzuek izan arren, Euskal Herri zen, bebai abestitzuek egiten dugu, baina gu aurreratute moduen goiese. Oin dala 4 urte, oin urtekoa izen leikela, tranquilamente, bakizue MTV eta hori erasotzu egon zanien Bilbon eta bar, guk betiko lehez Euskal Herri zen kritikak egiten dugu zen, eta ikusi zelango abesti, katxarroa, hartuko nuen. Denborak aurrera egina ala, ignorantzia piztu duena. Sexu, droga, jaiak, estereotipo denak finkatuz musikak enduta iraintzen gaituena. PNV-en kontra? Ez dut uste. Baina, bueno, hemen zeuki duzu egona, ez da? Alan da Euskal Herri zen abesti esainonak behitzen dire, eta horregaitzik, oneri be paso donbikoak, ez da? Gazteo zer gara, indarrak alkartu eta guazen hauzira. Zeo zera raro azto zue somatu hemen? Ez dakit, ez bakarrik ez zainona ez dela, gezurretan be, ez di ibili? Ikusi. Gazteo zer gara, gazteo zer gara. Oin dela 2 urtekoa da hau, eta antza gazte barik gelitzu ziren, ikusten da, ezta? Baina ez da bakarrik horretan, ez da biz bakarrik horretan gezurretan, ze antza aurton abesti barik bebai gelditzu dire. Eta bai, EH Bilduko abestiz erabili dabe, PNV-ek euren kanpainan, zeraitzik, gazte barik gelditzu zirelez, ikusten dozue bai, abesti barik gelditzu direla urtean.
eta beste barik, ordena, heldu gara azken abestira, nire rankineko lehen postuko abestira, zeraitzik, Bizkaia esaten dugulako, eta ni Bizkaitzarra nazelako, eta punto. Laila, la, laila, maite dugun Bizkaia. Laila, la, laila, maite dugun Bizkaia. Laila, la, laila, maite dugun Bizkaia. Amaitzera goaz! Beno, datorren astean zenbat gauza ekarriko ditugun eta Maiderrek zenbat gauza ekarriko dituen. Ekine, aio. Maider, aio. Jenny, aio. Eta zu denei, aio! Arkitektura ikasita, nork esango zizuken, duela urte batzuk, pasa dira urte batzuk, errementari, irati, 20.000 espeziarle gehiago esan ditzakete. Arkitekturatik zinemako zuzendari artistiko eta kameratzeko beste hainbat kontu badakit kontrolpean dituzula, baina zuzendari artistiko. Aurrekusi duzu hori, aurrekusiko zenuken garai hartan? Bueno, ez eskoa dela badakit, baina tira. Nik ez dut inoiz pentsatu zinean aritzea, sekula. Baina, fíjate, orain, hasi naizela peli hauek eta gero publizitatean ere bai, oaintxari naiz produktora batekin, katalanak eta madrildarrak direnak. Oso jende jatorra eta oso fina, publiarekin hasi gara pixkat, eta horrek konektatu nau, txikitan nola inbeste ikusten genuen telebista, porque ez da orain bezala interneta dagola. Eta bere garaian, gu txikitan, zan telebista eta anuntzioak, eta anuntzioak haiek ja baziren, olako zerbait sortzailea eta ipuin txikiak bezala. Eta oraintxe konektatu dut horrekin. Eta pentsatu, nik txikitan imaginatzen nuen olako gauzak egitea, baina inoiz ez benetan, gero, nola, jundan bezala, inoiz ez dut imaginatuta. Orain egiten dit konexio hori, zerbait bat zegoen, baina berez sekula ez, ni berez arkitektura egin nuen, eta orain pentsatzen dudanean, txikitatik gertatu zait, egia da, igual mendira jun, eta ja hasten nintzen pentsatzen, hemen egingo nuke, ohea, hemen jarriko nuke sukaldea, hori txikitatik, ez? Edo eraikin zaharrak ikusten dituenean ere, beti imaginatzen nuen nola hori berriztu, ez? Hori bai imaginatzen nula eta horregatik agian jo nuen arkitekturatik, baina, dana dago lotuta, dana da espazioa o elementuak eraldatzea, eta konposaketa batetik, harmonia bilatuz, nik behintzat egiten dut lan, eta orain da momentua, benetan esaten duena, benetan sentitzen dut nire tokia izan daitekela, hau? Arkitektura ez dut usten sekula, ze, daskan adar guztiak eta ez dut usten nire buruan, esan nahi dut, fisikoki bai, o lanean bai, baina agian horreaki, aurrerago. Baina baintxe hemen, sentitzen dut hau dela nire tokia, ze arkitekturan landu ditudan gauza guzti horiek, analizia, marrastea, baina bai teknikoa, gauzak zehatzak izatea, horrek balio dit, orain, nire lan egiten dudanean, eta azterketa bat egiten dudanean, gero sortzeko dekoratu bat, edo, guzti hori erabiltzen dut, marrasteko, eta, de hecho, zuzendari batzuk esaten didate, ez daudela ohituta marrazki mota horietara, hainbeste gauza zehaztera, eta nik ez dakit nola egiten den berez. Beste batek ez dakit nola egingo luken. Beste arte zuzendari batek. Ordunek nire modua dakat, eta hori bai gertatzen zait, egiten duela hola dana oso asko zehaztuta. Eta orduan ikusten dut balio didala, orain arte ikasitako bide horrek, baina egia da, nuela imaginatzen, para nada, orain 6 urte eta gero, errementari egin genuenetik, orain 20.000 espezies de abejas estrenatu dala, eta horrengo hilabetean, sobre todo de noche, Victor Iriarteren filma eta hori ere importantea izango dela pentsatzen dut. Eta hain arte egin ditudanak, ibilbideola azkar hau egingo nuenik, eta, asko ikasi dut, baina pozik nago. Publizidadea aipatu duzu, baina degarria da, izaskun, Urkijo Alijo
publizidadean bertan marka bezala ere ezagutu zaitugula. Eta orduan ez dizut berriz galdetuko, imaginatuko zenukeen duela urte batzuk iragarki batean zure irudia ikustea. Balioan jartzen den marka bat bezala, ze badirudi askorentzat akaso marka izango da ekoizpen bat, marka tipologia asko dago, baina persona marka gero eta gehiago dago, asko Izaskun Urkijo Alijo. Aipatu gu Izaskun Urkixo Alixo baita ere. Eta galdetuko, eta baita ere Paul Urkijoren arreba ere izango zarela toki askotan. Baina berriro helduz, Urkixo Alixo. Ze esan nahi dute zuen abizenek, esango dut pluralean? Bai, gure aita Urkijo, gure ama Alijo. Urkijo dator Orozko aldetik, Alijo dator Galiziatik. Baitugu ere birraituna filipino bat, eta hori azken aldian asko galdetzen diatela, eta ja, argitzen dut, porque, gure rasgoak eta horti datoz. Baina Alijo Galiziatik, bere garaian bi abizenak, jotaz esan beharrean isarekin esaten ziren, kasualidadez, Urkixo, Alixo, baina gero, aldatzen dira gauza horiek. Eta bi abizenak daude harremanduta zuhaitzekin, Urkia jo, zuhaitza jo, oso identifikatuta sentitu nahiteke batean, eta Alijo, Alixoa, da erreketan ateratzen den zuhaitza bat. Orduan, iruditzen zait biak dauzka gula, pixkat kolpe batzu jasotzen ditugula, eta gero errekaren masaje hori ere bai, edo, ongi egiten dizun hori ere jasotzen dugula. Urak beti eramaten duelako, ez? Onerako eta txarrerako. Baduzu joera induskatzeko, ez da? Arkitekturan, hizkuntzan, araba ez ezagun horretako, ez? Biztanleok, pixka bat horrela botako dut, Gipuzkoania honetatik akaso askotan pekatu handi hori ere badaukagu, eta bereziki esango dut errementarirekin eta iratirekin ere, nolabaiteko iraultzatxo bat ere gauzatu duzu, eta uste dut oraindik ere ez garela jabetzen zenbateraino, ez, izango den mugarri, egin duzuen hori pluralean ari naiz, anaia delako zuzendari, bai iratin, bai errementarin, baina errementarin zuzendari artistiko ofizialki zuzinen, eta iratin ere, iratiren sortze prozesu horretan ere, zu egon izan espazina, Paulek ziurrenik etzuen hori dena gauzatuko. Kontzientzia hori badukazue? Badukazu? Gauza asko aipatu dituzu hor, hizkuntza, eraldatze hori. Gu gatoz Arabatik, Gasteiz, txikia ginenean, toki eder ikastola, D ereduaren bila, egunero kalean, ibiltzen ginen pixkat hori aldarrikatuz, bilatuz, baina kalean, kale erdalduna zan. Etxera iritsi, gurasoak erdaldunak, baina gu euskaraz. Lauan aiarrebak euskaraz, gure artean, gurasoekin erdaraz, eta kalean erdaraz, eta ikastolan euskaraz. Orduan, zan erronka bat, eta zan hartutako erabaki bat, ez? Gure gurasoek hartutako erabaki bat, eta gero guk bete genuena. Hori alde batetik, eta dazkan zailtasunekin, ez? Ez duzelako bizi era natural batean, hizkuntza bat, familian, kalean, ez, hortzegon, lan moduko bat, ez? Piskat hartua edo, eta gero bere etekinak izan dituena, ez? Azkenean. Eta horretaz gain, noski, gure ikastolak egiten zuen asko, harremanetan jartzen gintuen, Bizkaiko jendearekin, euskaldunekin, Gipuzkoakoekin, iparraldekoekin, eta ibiltzen ginen asko mendikara, edo, ez dakit, iparraldera juten ginen ez dakit ze ikastola, Sarako ikastolara bisita egitera, eta bertako euskara ezagutzera, eta bar. Orduan guk ez daukagu, beldur hori, agian beste euskalki batzu daudela onartzeko, edo, eta inkluso, gu beti ez zitu izan gara pixka komplejo horrekin. Gure euskara ez da euskara ona, gurea berria da, gurea da pixka diseinatua, begira Gipuzkoan, Tolosan, ze ondo Hernanin, gu hola bizi izan gara gaztetan. Eta, de hecho, agian joten zinan kilometroak era,
Eta gu jartzen genuen gure txosna, bueno, han ibiltzen ginen ez, laguntzen, eta gero kontzertutan, eta tipiko zan jende berria ezagutu, eta eta nongo zera, Gasteiztarra, baizea! Osea, hori zen, como... Eta euskalduna ez da posible, ez da? Osea, hola, como baizea, euskalduna eta Gasteiztarra, ez? Eta hori zen, askotan errepikatzen zen, orduan guk hori jaso dugu asko. Orain, Paulek sortzen duenean, edo berreskuratu, edo ikertu, ze ez da fidela, ez? Arabako euskara, ez zan hola izango zan alako zerbait. Eta, bueno, egin da, como, nahi hori, edo lanketa hori. Ez dugu euki komplejorik, eta ez dugu pentsatzen, claro, guretzako esfortzu hori egitea, ulertzeko beste euskalki mota bat, esfortzu hori egitea guretzat normala da. Beti egin dugu esfortzu hori. Eta agian, Gipuzkoan, ez zaudete hain dituta, zuen burua behartzera, beste, bueno, bai, Bizkaian edo Iparralden, lo que sea, baina, bueno, kasu honetan, gu jaso dugu gehiago ez kritika, baino, zailtasun hori Gipuzkoarren gandik, maitasun osoa Gipuzkoarrentzat. Baina bai, eta nik uste hori datorrela. Guk beti egin dugu saiakera hori, ulertzeko beste euskalkiak, eta orduan guretzako naturala da. Beste batzuentzat esain beste agian. Horrek ere zer ikusia izan dezake agian, eta horretan ondo dago bai errementari eta bai iratiren kasuan, mende batzuk atzera egitea ere, ezta? Askotan euskalkiak ezin dira edo, mintzate bizioiturak ezin dira A8 autopistarekin edo A15 autobidearekin lotu, ezta? Bailarak eta elkarren arteko harremanak oso bestelakoak izan dira, ez? Azken hamarkadetan ere bai, baina kaso ez ezagutza horrek ez digu aurrean jarri Gipuzkoak Arabarekin daukan harreman naturala, Bizkaiarekin, Nafarroarekin, Nafarroak eta Arabak, mugaz gaindikotasun hori denborak ere pixkat diluitu egin du, eta kaso gaur egun heldu gara nahiko eskema, ez? Ertxiekin, hizkuntzari dagokionen besteak beste, baina uste dut ez ezagutza Arabateko dugula Arabarekin zentzu handi baten, eta baita Nafarroarekin Euskal Herriaren esan dezagun erdigune edo abiadura indiko trenari buruz hizketan, ez? Igreko hori aipatzen da, ez? Pixka bat, garai bateko zeratara. Hala ere, pixka bat atzera eginaz, zure ibilbide honetan, zein da behintzate azken garaitako esperientzi, bueno, ez dakit, betegarriena egin zaizuna? Pentsatzen dut ez dela bat ere erraza hautaketa bat egitea, baina ez dakit, aipamen bat orain behintzate etortzen zaizuna gogora? Ez que geratu naiz pixkat, abiadura handiko trenarena esan desuna, eta hor geratu naiz. Baina horren jarritu dezaket bestearekin, ez? Baina pixka bakarrik esateagatik aurrekoa, kasualidadez, nik arkitektura ikasten nuenean, gure irakasle bat bazegoen grekoa diseinatzen, eta Euskal Metropolia, eta guri hola saltzen ziguten, Euskal Metropolia, eta hori egongo dira abiadura handiko trenak, eta hori dana lotzen, eta nik pentsatzen nuen, hemen ez dago inor arduratuta hau diseinatzen ari direlako? Ez, pasaziren 15 urte, eta orduan jende hasi izan mugitzen. 15 urte lehenago ja hori hortzegoen, baina inorrek ez zion begiratzen. Baina batzutan, denbora pasa behar da, eta ja berandu egidenean, baina hola izaten da. Eta, bueno, hori da, esan nahi nuna. Baina beste hori errekuperatu ezakegu, negozu. Ez, Euskal Metropolia aipatzen duzula, Euskal Metropoli hori diseinatzeko ere, horregatik aipatzen izun lehen, mugarri izan direla ina handi batean, ikuskera ezberdinak islatzen hasten direlako honezkero bai errementarin, eta baita iratin bertan ere. Dut, mendeak aurrera eginda ere, teknologiak aurrera egiten du, digitalizazio garaibetean bizi gara, baina izakerak, pentsakerak eta zibilizazioen arteko talka eta barnez gora bera horiek hain desberdin ez ditut ikusten. Bueno, iratin ikusten da eta gizartean ere bai, beldurra. Horrek laburbiltzen dut dena niretzako, ez? Ze beldurra ondoko horren izaera edo bizimodua ez badet
ulertzen eta nire aldatuko bada horren ondorioz edo auskalo beto nirean gordeta egon, ez? Eta nik uste hor asko dagola. Eta gero, bueno, Gipuzkoa eta Arabartean hor dago autobia bat, hor ez dakit zen muga fantasma dagon, gertatzen dela Gipuzkoarrak, ez dakit zen motatako zailtasuna topatzen dutela Gasteiz ajisteko, ez? Nik askotan entzun dut hori, no? Gasteiz, Castilla, Burgos. Bueno, gertuago dago bai, baina ez da. Eta segurazki harrituko dira asko, Gasteiz behin ezagututa, bertan ikusiko dutenarekin, eta bertan ikusiko duten eta entzungo duten euskararekin. Gaur egun, bueno, euskara entzun daiteke desente Gasteiz batean. Kasu konkretuetara etorrita, Irati filmean, esate baterako, naiz eta nolabait, esatearen erremintariren proiektua atzean utzita, bide horretan jarraitzeko, ez? Pixka bat beste hurrengo proiektu handiagoa, ez? Ja beste maila batera, baina horretzara arte zuzendari izan? Ez. Hori da proiektu bakarra, zinean, egin dudana, naizela arte zuzendaria. Bestela filma laburretan eta luzimetraietan beti egin dut hori. Eta kasu honetan, bueno, berez izan behar nuen, eta horretan ari ginen, Paul eta Bio, bueno, bere lan mardula egiten, eta gero ni hasi nintzen, arte zuzendaritzako diseinuak egiten, kriston ikerketa lan handia egin nuen, Azkarate arkeologoarekin bildu eta 8. mendeko arkitektura eta paisaia eta, bueno, elementuak pixkat aztertzen, eta bueno, baneukan ja dosier majo bat, eta horretan ari ginen, baina produktora bat sartu zen, azkenean inbertsio handiarekin, eta horri esker filma aurrera atera da. Eta orduan berak egin nahi izan zituen aldaketa batzu, eta orduan horren artean, aldaketa horien artean, nahi zuen bere arte zuzendaria ipini. Bueno, legezkoa dare bai, ez da guk nahi genuena, baina holako gauza gertatzen dira. Eta bueno, hori hola izan bertzula. Gu saiatu ginen bestera horretan izatea, baina eta orduan, bueno, onartu genuen. Orduan ni kanpoan geratu nintzen momentu batez, baina, bueno, esan ziaten nahi zutela egotea, eta egin nuen ambientazioa. Eta egia esan asko ikasiet. Ze ni ohituta nago beti arte zuzendari bezala diseinuak eta danak koordinatzera, baina ez dezu bizi zer den bueno, sare horretan beste postu batean egotea, eta asko ikasiet, bai, horretatik, eta irakurketa ona ateratzen dut. Orokorrean hor ere bai. Eta gogorra izan zen bere momentuan, holako gauza gertatzen direnean, niretzako gauza importantea zen, proiektu hori, gainera familian, Paulekin, bueno, bapatean izan zen, bueno, niretzako kolpe bat, baina gero, hortik ateratzen dut dana ona, osea, dana ona. Hola izan behar zuen, eta nire ibilbidea jarritzeko, eta ikasteko eta hobeto egiteko, hortik pasa behar nuen. Eta bain eskertua nago, ja behin pasata, ze gainea amaitu nuen pelikula, aurkatila apurtuta, 6 hilabete bajan, osea, kriston minekin, bueno, izan zen ikasketa emozional, fisiko, fuerte bat. Baina, bai, ikasi dut, eta egiten dut irakurketa hori orain autokritika bat bai, edo, bai, orduan, hortik pozik nago. Eta lehen galdetzen zenidan, zein den azkeneko proiektuetatik zer kutsi didan, como, hola, zapore goxoa, azkenean guztietatik ateratzen duzu. Momentu gogorrak ere guztietan daude. Ze peli bat zaila da izatea, osea, baldin bada dana ona, esan nahi du, ez dakit, gauza arraro bat izan dela hori, ez dakit, ze hor bilatzen da beti gauzak egotea oso ondo, eta horretarako, egin behar duzu kriston lana. Intensitate handiko lanak dira, ez? Oso, klaro, zure kontratua ja da 11 ordukoa, 10 gehi bat bazkaltzeko. Eta arte zuzendari bezala, esan nahi du, egongo zarela, ordu horiek gehi etxea joten zarenean jarrituko duzula lanean. Eta orduan nola egongo zara hilabeteak. Eske, orduan oso lan gogorra da, emozionalki eta fisikoki ere bai, baina beti, batez ere nik uste dut, estrenatzen desunean, filma, eta orduan ikusten dezunean zein degun denen artean,
hori ikusten duzu, merezi izan du. Nik sorte aukidot ere bai, nik egin ditudan peliak orokorrean danak dira nire gustokoak eta kalitatezkoak. Orduan, zentzu horretan, 20.000 especies de abejas izan da super gogorra. Oso fuerte izan da niretzat. Baina aldi berean, exigentzia oso handia zan, eta lana oso handia zan, eta gero ikusten duzu emaitza eta esaten duzu, claro, fíjate, impecable, ze ondo dagoen, eta orduan nire lana hori ikustea, netzako hori bada ere bai, eta ikustea ze ondo, lana eta bere neurrian, eta ze natural, eta ze tal, eta horrek ematen dit postasuna. Oin estrenatuko duguna ere azken egin nuena, sobre todo de notxen, hori ere izango da gozada bat, porque azka ezin dut ezer esan, baina gauza batzu oso bereziak eta artea da oso berezia bertan. Orduan, saiatzen naiz guztitik, eta pentsatu daiteke, ez da erreala, nola pentsatuko duzu danatik ona, bestela ez da zu ezer ikasi, ez? Eta gogorra bada mundua, orduan. Bai hori eta batez ere azkeneko proiektuak, aurten egin ditudan azkeneko proiektuak, izan direla Josu Martinezen azken korto hau, azkena saga honetan esan ere, gero egin ditugun 5 filma laburroiekin egingo duelain luzemetraia. Eta hortik daramat, familia bat. Josu Martinez bere familia, Fuxanaiak, Lipus ere hortik ibili da, Baigorriko jendea eta ikastola, eta netzako da marabila bat. Hori nirekin eukitzea, da bizipen bat, esken nire familia dira. Eta hori eta gero, ezagutu dudanean orain publizitatea, orain Petra Garamond produktora honekin, aluzinatu dut, porque hau zaintzen dute, eta me encanta, porque zaintzen dute detailea, ni horretarako naiz, como de super tok, de pixkatona, eta orduan hau edia, hola. Eta beste mundu bada ere bai, porque filmetan da erabatean, baina publizitatean, ez da bakarrik zuzendariak esaten dizula zer nahi dun, ez. Hor dago klientea, bere produktua saldu nahi duna, dago agentzia bat, publizitarioa, horrek sortzen du bere historia kontatu nahi duna horren inguruan, gero dago produktora, gero dago zuzendaria eta zu, eta hor eske juten zara rodaje batera, eta hor jende guztiari da bere iritzia ematen, baina jende guztia da fina. Orduan, venga, iritzi, ez dakit, hor ere pozik nago hor ikasi dut, jende oso finarekin lan egiten, eta hor ere pozik, mantxe. Badakite luze zaritu gintezkela, baina denborak ere muga jartzen dizkigu, baina ez dut elkarrezketa bukatu nahi, eta kasu honetan iruditzen zait, entzulek ere, pixka bat ezagutzea gertuagotik, alfombra gorria. Aipatu duzu, irati filman esate baterako, irakaspen handiak izan dituzula, profesionalki, zure esparroa gehiago ezagutzeko aukera, baina emakume gisa ere, errealitate honetan ere, izaten ditugun, batzutan eragozpen, irakaspen beste batzutan, eta bizipen, baina zenolako bizipenak izan dira, dagoeneko akademiatik deitu zaituztenean. Goia sarietan, jakin nuenean honezkero ez, aditu gisa epaimaiko partere bazindua zela, ze bizipen dira horiek? Nola joaten da bat, bakarrik, hegazkina hartu, hotela, galak, ze mundu da hori? Ze horrek ere badu, zinema industriaren parte garrantzitsua ere bada hori, glamur hori, hain erakargarri egiten duena guztia ere, hain berezi. Bai, nik adibidez, errementari amaitu nuenean, gogoratzen dut, dana izan zala como globo bat, hola, da jendeak esaten zian, dorain zein godezutan, jeitsi, lurrera jeitsi. Eta nik beti sentitu dut, mundu hori etzela nirea, nintzela pixkat intrusa edo, Hola, sartu nintzela, como atzeko atetik, o sartu nindutela, o gonbidatu nindutela sartzera. Baina orain, eta adibidez hori gertatu zanean, 20.000 especies de abejas ari ginen lokalizatzen, oainik grabatu baino lehen, eta produktorarekin jarri zan kontaktuan akademia. Eta santzeten, oie, zurekin hitz egin nahi dutela, zine akademiatik, Espainiatik, eta
Eta, bueno, gonbidapena luzatu ziaten. Eta netzako izan zen, ostras, oie, guakiten hor nahi zen, nire lana ikusi dute, baloratzen ari dira, baina oraindik ere esan pixkat intrusaren, ez? Zera hori sentitzen nuen nire burua. Baina hor egon da aldaketa bat, nik uste gaizki pasatzetik ere bai, ez? Baina gauzak ondo egiteko horretatik, ez? Esperientzia guzti horretatik azkenan, eta egiten dezun lana, behin ikusita, eta gaina hain jendeak esaten didanean balorezko lana egiten dudala, eta hori orain jasotzen dut, hain arte, batez ere ez desunen ere entzun nahi ez desu entzuten, zuk ez badizu sinisten, baina orain, ez dakit, klak bat egin dut, egia esan, eta orain hau gehiago nahi dudala ikusi edo bizitzak zer gauza onak eman edizkidan. Askotan gaude gauza txarrak ematen dizkigunean, jaso, benga, al hombro, eta oso ohituta gaude. Ematen du ohituta gaudela, gure bizitza dizen bardala, gauza txarrez betetako ibilbide bat, eta ez, zeba. Eta orduan derrepente, ordaintzen dizute egiteagatik gustatzen zaizun gauza bat, eta esaten dizu, ostra, dirua, eta lehentzan dirua kaka, ez? Zeratik kaka, ez? Egiten badezu gauza bat ondo, ordainduko dizut eta ona da, ze horrek lagunduko dizu bizi hobea izaten, zeba. Orduan, nik uste egin dudala orain aldaketa hori, harinez onartzen bizitzak ematen dizkian gauza onak, eta hor ere, adibidez, akademian ere lana baloratzea, ni jutea Goya sarietara bozkatzea, Goya sarietarako, Goya sarietara jutean, kesi hegazkina jartzea izute, kesi kotxe bat, hotelera eramaten zaituzte, jasotzen zaituzte hotelean guzti hori, festa, glamour hori bizitzea ere esaten dut orain. Claro, ez da errealitatea, hori da de karton piedra, zinea bezala, zinea dana da karton piedra, ez sinistu zinean ikusten dezun ezer, ze dana da gezurra, baina ze polita dan eta nola konektatzen garen horrekin eta laguntzen digun zineak gure bizitzan ere, ez? Alako, ez dakit, laguntzen digu batzutan, ez? Baina ez ahaztu gezurra dela. Orduan, gezurra izan da ere, eta Goya sarietara junda, ez da jakin hori dela gau bateko gauza, eta gero etxera zoazela, igual zaude paroan, voltatzen zara zure etxera loka iruzko etxera, edo zure gurasun etxera, auskalo, ez? Baina, hori esaten dut, baina nik biziko dut gau hori. Ez que, vamos a celebrar, ospatu ezagun, hainbeste lan egin da gero, ez? Eta gero aldi berean, hori ere gauza bat ikasten dana, sariena, ez? Gu junginen, 5 Goya nominazio, eta ere bazten badu, eta fijate, eta ze ondo, eta... Baina gero, ez dezu irabazten, eta egiten dizu gura, klak. Ez que, ez da ze pasatzen. Irabazten dunak ere ez du esan nahi onena dela. Da, orain tokatzen zaiola, baloratuena izatea, baina ez da onena delako, ez? Orduan, hori ere juten zara ikasten, eta batez ere zu egon zarelean boskatzen, eta ikusten dezunean besteek ze boskatu duten, ulertzen dezu, sariena dela proiektzioa eman aldizun gauza bat, baina ez dela egi bat onena zehala, baizik eta, orain baloratua izaten ari zarela. Importantena da, norberak bere burua kokatua sentitzea, baloratzea, eta aurrera egitea, azkenean. Horri ikusten dut, agurtzen dugu eta ikusten dut joaten, alfombra gorrian barrena, Izaskun Urkijo Alijo, bere motxilatxoarekin, gauzak txukun-txukun bilduta, zuri guztia txukun-txukun eukitza gustatzen zaizu, baina motxilatxoarekin eta, bizitzaren bizipen potenteekin, honekin, zailekin, mingarriekin, eta dizdire egiten hortxe ikusten du joaten. Dizdirarena ere, danok daukagu gure argia, ez? Ikusi behar degula, hori da erronka handiena bizitza honetan. Azkenean, norbera da bere sorkuntza lanik handiena, ez? Eta azkenean, danok gara desberdina, bakoitzak behar du gauza bat bestea, eta simplemente entzutea gure burua eta egitea, ez? Behar deguna. Eta niko haintxe hau da egin nahi dudana, eta espero dut nire burua entzuten jarraitzea, nire bidea egiten jarraitzeko. Eta gauza honak etortzea, bai.